Daren lehitxo iten hemen, 10 minutu. Aixo, aie. Hemen, da, ordu hauek? Barkau, Zumaiako beste puntan bizinaiz, gaina maixuak etxeko lan asko jarri izkiate eta... Bai, ulertzen dizu. Nik etxeko lan asko neuzkan eta. Oain zeingo du. Nik nekan pentsauta tratu egitera joatea. Bale, nik zelan eskala zakareko. Ia unaka eta berutzakera eta jazta. Bale, horrela ongi. Hango etxeta joango gara. Bale. Baina ze portaleta jute bale, lehengo horrea edo horrea. Bigarrengo da. Bale, venga. Ai, bildurra ematen dugu. Denak dura da. Truki o tratu. Pasa. Dice bildur. Zer Ja. Bai, txabos. Bai, zema, autodatu. Vale. Joder, ze kaka, begira. Ja, kustan txutxeia gutxi bandizko. Ze usten dute gu, umean garela? Ja. Bueno, hemen izilitzen ala txutxa jateiteko. Bai. Nik hau hartuko ez. Limoiara. Bani bai. Ez dago txarra. Ja, A ber, beste etxe batzuk da joko gehan, ze gutxiak gau. ja. Ba, areak apusten da, Daren, ondo zaude? Ez karamelok presten gaizki sentiara zilate. Normal, erdia baino gehiago zu jandiz duzu eta. Bai, zuke bai peixua jandituzu. Dare, konparatuko duzu. Zu jandezuna eta ni jandu dala. Ni ja txakarra. Bai. Gaizki sentiara zilate karamelok. Bueno, urrengo arte. Abertzen datozean, agur? Uste bokak egin portotela. Joe mutiko horrekin, txutxoi dena jaitu. Danik, 3 behintzan nahi nintu jan. Oan goza dakat.